Aurten galdakon burrukaldi zibilean, 1900 eta hogeita amasei, 1900 hogeita emeretzi, jasondako bombardaketaren hirurogeita amaboste urtearrena ospatzen dugu. Galdako gogora taldeak eta galdako udalak alkarren artean bultzatu da benean oroimen historikoa berreskuratze aldera. Orain dela, 1975 urteko gertakariarek herri hau eta Euskal Herri osoan astindu eben, sufrimentua, dolua eta oroimena atzean ditziz. Esan egiten da moduan, historia baitala irabazi dabenek idazten dabe azkenean. Baina gure kasuan, urtean zehar egindako lanari esker libertadeak eta erregimen demokratikoa defenditu ebene. Gure nagusien garra bizili mantendu da, kolpe militar batek itxarpen guztiak ezabatu ondoren. Bide horretan, historiaren berreskurapena sendotzen jarraituz, gaur Lourdes Errasti, arkeologa, Aranzadi Zientzia Elkarteko kidea dugu gure artean. Ezagun izango duzuenez, elkarte honek lan ezkergaitza egin dau eta egiten darrai. Ez bakarrik interes sozial eta historiarekin aldetik. Espadase nagusiki aldetik humanitariotik. Gerra zibiliko gorputzen esumazioaren inguruko zereginak burutuz hori guztiagatik aitortza publikoa adierazo gura deutxugu ikerlan horregatik. Beste barik, gure esker ona Lourdes Errastiri Galdakon programatu diran 1975 urtearren honetarako ekitaldien bere laguntza eskaini deutxulako. Eskerrik asko Lourdes eta dagoen gutorri. Eskerrik asko. Bueno, atzaldeon, izenburua, itzalieren izenburua hori ikusten duzun bezala, da hobitik ateratzen duintasuna berreskuratzen. Berez guk egiten dugun lana da, hobietan dauden ezurrak, gorpuzkinak, eskeletoen ezur horiek, atera. Baina ez dugu ezurrak soilik ateratzen. Ateratzen ditugu personen identitateak, familien arteko harremanak, eta berreskuratzen dugu beraien historia xumea balimada ere. Berez, hemen ikusten duzuen argazki honetan laburbiltzen da guztia. Hemen daukagu zenitarteko bat, bere arbasoaren edo zenitartekoaren argazki eskutan duelari, eta hor hobi horietan, eskeletoia agerian daudela, hor dago segurazki hor bilatzen ari garen persona hori. Baina guzti hau nola hasi zen? Ba, hasi zen 2000 urtean. Hori baino lehenago, gure lagun bat dena Emilio Silva, Asociación para la Recuperación de la Memoria Histórica elkartearen sortzailea izan zena, ikusten zuen leku guztietan, askoetan, hemen ikusten duzen bezala, Elizaren atzekaldetan edo Elizaren hormetan, agertzen zirela zerrendatuak, Jose Antonio Primo de Riveraren atzetik, ba, frankisten aldean burrukan hildako guztien, zerrenda zegoela. Eta bera galdetzen zion bere buruari, haber, gun demontre zegoen bere aitona. Bere aitonaren izena inunde entzalako agertzen. Baina bera bazekin, bere aitona, gerran hilagatzea, suertatu zela. Orduan, olako nun nahi ikusten dira. Hemen jarri dizuet azkeneko hau, Espinosa de los Monteros, Burgosiko iparraldean, hemen deineko gertu dagoen, herri baten dagoen, Elizaren atzekaldean dagoena, eta gero, denbora balin badukagu ere, erakutsiko dizuet azkeneko hobietan, oina Aste Santuan bertan, atera berria ditugun, herri horretan bertan, ez, ba, oinbestu urte pasa ondoren. Lehenengo industria arkeologikoa gertatu zen 2000 urtean. Emilio Silva honek, nire lagun honek, esan zuen, bueno, nik nire aitonaren gorpuzkina bilatu behar ditut. Jakin behar ditu, nun daude, eta atera behar ditu. Eta galdezka zizan, laguntza izan zuen, eta modu horretan, Priarantza del Bierzo, Leongo provintzian, jakin zuen nun zeuden bere aitona eta beste persona batzuk hilo bilatuak. Bertaratu ginen, Arantzadi Zientzialkarteko arkeologoak eta antropologoak berarekin batera egon ginen, eta lehen aldiz, metodo arkeologiko erabiliaz, kanporatu ziren ezur guzti horiek. 13 persona ziren, metodo arkeologikoa esaten dugunean, gauza horiek ez dira nolaen nahi atera behar, atera berria zainduz, jakinik ezur bakoitzan nori dagokion, eskeleto guztiak konturalatu behar izateko, eta bakoitzari zer nolako objektuak ere erlazionatzen zaizkio. Bueno, hemen ikusten duzuen, lehenengo aldiz orduan esan dut, eta hemen ikusten duzuen hau, Leongo arkeologo territoriala da, Lurralde Provintzi hortako arkeologo zuzena da, hemen ikusten dituzuen beste personauek arkeologoak eta antropologa lirateke. Bueno, ba, hobi bat topatu genuen, lehenengo aldiz gure bizitzan, olako bat tokatzen zitzaigula.
Arkeologia noskotan aritu gea, ba, neolitiko gareko gauzak, erdialokoak edo bestelakoak. Baina, sorpresaz, ez genuen inundik inora espero, olako bi bat topatzea. 13 pertsona zeuden bertan, 13 hile fusilatuak izan ziren, eta 13 pertsona hile fusilamendua lehen baldiz ere jabetzen ginen. Hemen duzu 13 garrena, eta justo, ba, berarekin, bere hemen alboan ikusten duzuen honetan, agertzen da proiektila. Hau da, tiroz hile zuten, burutik pasatu zitzaion bala, eta balaren, justo, azkeneko aztarna, bueno, hor gelditzen da, justo buruezurraren onduan. Ordan, honekin, ikusi genuena da, agertzen zela beste arkeologia mota bat, orain arte existitzen ez zena. Oroimen arkeologia deitu zitzaion bere momentuan, gaur egun arkeologia horri deitzen zaio izen ezberdinez. Baina baita ere topatu genuen orain arte ez genuen gau beste goza bat, eta da lekukoak. Hau da, hemen ikusten duzuen adineko persona hau bertaratu egin zen, eta kontatu zigun 16 urte besterik ez zuzkala, gerra garaian bertatu zenean, beretzera joan zilela, bere aitaren bila, aita fusilatu behar zutelako. Aita ez zuten topatu etzean, baina bera atera zuten etzetik, eta agindu zioten errepide ertzean zuden gorpu batzuk hilo biratzea. Eta bera, etorri zan, eta onbestu urtetan ezerrik kontatu gabe, ikusi zituen bertati bertara, ba, bera, ikusitako hori, eta ikaragarrizko estena hunkigarria izan zen. Lehenengo aldiz, historia kontatzeri zutatena aldamenean geritu honetan. Bueno, baina hemen ikusten duzuen hau, bera da, lekukoa, testigua litzatekena, eta hemen duzu Emilio Silva topatzearekin doazen personaren erretratua. Orduan hemen sortu zen alako lotura bat. Harreman estu bat sortu zen, porque gu persona batzuen bila goaz, persona horiek bilatu nahi ditugu bietan, askotan lekukoak edo kontakizunak dakizkitenak edo narrazio dakizkitenak, errelatuak, dakizkiten horiek urbitzen zaizkigu, eta bereziki daude zenitartekoak, beraien arbasoen, beraien familiaren kide horiek bilatu nahi dituztenak. Eta gu izango gineke, zirkuitu horri, lotura hori estu, bueno, estu lotzen duena. Eta izango litzari gineateke, teknikoa. Bueno, 2000 urtean hori gertatu zen, 2002an, beste induzketa arkeologiko bat egin zen, bertan ere Bihorzon, Leonen. Eta oraingo honetan, bestea pasatu balen bazan batera atentzioa ditu gabe, hemen honetan mordo bat prentza antorri zen, telebistak ere torri zian, telebistako kateak, eta ja, telebistan, Madrileko telebistan ere agertu zen berri bezala. Horren, sekulako aldaketa suposatu zuen. Bueno, mapa oso sarra da, nahi eta dago egina, ikusten duzuen ez da frankismaren liburuetan, diktadoren garaiko liburuetan ikusten genuena. Ta, da, alderdi errepublikarra, eta matzinatutako zonaldea. Bueno, hemen ikusten dituzuen puntu hauek adierazten dute gu oindala ja 5 urte topatu genitun hobiak. Gaur egun hau dena puntuz bete beharko genituzke. Guztira atera bai ditugu ia 300 hobi guzti, baina hobi guzti horiek gehienak daude atzeguardean. Eta hori oso importantea da. Ez gaude bilatzen ari gerran parte hartu zuten pertsonak. Baizik eta atzeguardean biztanleri zibilaren aurkako errepresioaren ondorioak ikusten ditugu guk hemen. Bueno, baina ez gugu gera gu ez ginen ez da benak ere izan. Gero jakin genuen beste batzuk ere aurretik egon zirela. Franco garaian, aterazi baizituzten beraien aldeko guztian. Eta berez, gero erakutziko dizue, baina de los keidosera eraman zituzten 23.000 personen gorpuzkina. Eta bertan daude inubiratu bat. Horiek izan ziren Francoaren garaiko lanak. Baina baita ere, eta esan beharra daukagu, 1987an, Divizio urdinean aritu ziren soldaduak eta Sovietar Batasunean hil ziren soldadu horien bila ere joan zirela eta atera zituztela milaka pertsonen eskeletuak baita ere Sovietar Batasuna zenaen lekuan. Eta gu, ba, 2000 urtean hasi balin baginen, oso importante izan zen nazioarteko adierazpen bat eman zela Espainia mailan aho batez alderdi guztiek egin zuten frankismoa gaitzesten zuen adierazpen ofizial bat. Eta hori egin bali mazan, 2002an urtean, lehendakaria Ibarretxe Jauna momentu hartan ere, urte berean egin zuen adierazpen hori, ez ba, frankismoa gaitzestiaz. Bueno, hemen dituzue, ba, frankismo garaian, atera ziren gorpuzkina. Ordurako jarri zituzten tekniko mordo bat, eta mordo bat ezkeletoa atera zituzten nun nahi. Asko izan baizira. Prozesu guzti horri deitzen zaio kausa general eta 1848an hasi izan eta esan dizudan bezala 23 pertsonen gorpuzkinak atera zituzten peninsula osotik
ba, Madrile, bueno, Valle de los Caídosera eramateko. Hemen daude guztia. Gaur egun badizue ibili dela ibili dira tekniko batzuk bueltaka, abezer egin daiteke honekin. Momentu honetan oso egoera lanean daude, gorpuzkin guztiek, baina esan barra dago, ez daudela bakarrik frankistaren alde burukatu zutena, baizik eta bi aldetako jendea dagoela bertan. Baina bai izan ziren ere, bestelako deso biraketak gure horretik. Eta hemen erakusten dizuet, justo, hain zuzen ere, elgoigarren, ba, frontea egon kortuta egon zen tokian, egon zenan eskaramuza bat, eta bertan Eusko Jaurlaritzak izan zituen galera batzuk. Jendeak goguan zeukan, eta egun baten, atzurrak hartu, bertaratu gintziran goguan zeukatelako zuluak guntzuden eta nu milioiratu zituzten beraien lankideak soldadu aritu ziren bezala, eta atera zituzten. Hoi edana, ekarri zituzten Derioko kanposantura. Baina pikoketan ere, Gipuzkoan egitzen antzeko gauza bat toki konkretu baten, bazekiten jende asko hila eta lurperatu atzegola, eta atera zituzten eta Irungo kanposantura eraman. Baina transizioa zi berria zela, jendeak bidura galdu zuen. Era bate, galdu zuen bidura, eta ziziren nunai, bereziki Orioxan, eta Erriberan, Nafarroko Erriberan, ateratzen gorpuzkina. Ateratzen zituzten milaka. Gauza da, momentu hartan, zoritzarrez, entzutela inungo dokumentaziorik izan. Hau da, ez ziren gauza kontatu, ez zegoen inungo inventarioa, ezan inungo inventariorik egin, hemen ikusten duzu, zerrandoa daudela gorpuzkinez beteta, familiak benetan lasaitasun harrapatu zuen errekuperatu zituztelako beraien zenitartekoak, baina horren dokumentazio historikorik bueno, ba, zoritzarrez ez zaigu gelditu. Hemen ikusten duzu Errioxan adibidez egindako hileta horiek eta hiletan ikusten duzu zerraldoak nola daude ezurrez betea, jende asko, asko eta asko atera zituztelako lekoietatik. Berez, La Barranca, Errioxan, Logroñotik gertu, Larderon bereziki, dago kanposantu bat nun daude 400 pertsonen gorpuzkina sartuta, horietako asko. Bueno, baina esan dugu orduan hasi ginela 2000 urtean. 2002an ere egin genituela eta poliki-poliki egiten jantzik ginen. Urtez urte, gero eta gehiago egiten hasi ginen. Jendea deika hasi zalako. Entzuten zutenean, prentzaurretan edo irratiz, entzuten zutenean, alako lekutan atera da, alako lekutan ere atera da, ba, bereiek ere esatu zuen, baina ni badak inun dagoen beste bat. Eta orduan deitu egiten ziguten Arantzadira eta gu bertaratu egiten ginen. Gauza da, momentu honetan, atera diren guzti atera diren hobia, gu gehu atera ditugunak, ba, asko direla, berez, ia 300 hobi dira. 300 horietan atera ditugu guztira, dano, 5.000 pertsonaen gorpuzkina. Baina kontuan hartu behar dugu, Malagako kanposantuan bakarrik 2000 eta piko atera dituztela. Odan, hori ere kontuan hartu behar dugu. Eta kurioso bari bada ere, nun atera dira hobi gehien, ba, garbi asko diferentziaz Gaztela Leonen. Eta gehiago esango dizueke, Burgos, Valencia, izango lirateke leku handienak. Zergatik, hor hobi asko daudelako, eta gogora dakarkizue, Burgosen etzalan sekulan gerrarik egon. Lehenengo momentutik matzinatuen alde kokatu zelako. Ordan, berriro diot, erreta guardiako, atze guardiako, represioaren ondorengo hobiak lirateke. Bueno, zeintzuk etortzen zaiku gure mugana, ba, garbi asko, familia. Zenitartekoa. Hemen ikusten duzuen emakume hau, ba, bakardamean dago. Berez, bera eta bere bizimeak ekezkatu ziguten, bere aita zena eta bere ana izarrena zen hobi ateratzea. Bere aita herriko alkatea zen, baina horrek ez zion ezertarako balio izan. Are gehiago, alkate izanik, tiroz gire egin zuten eta bere zimen nagusiare hartu zuten. Horren emakume honek eskatzen zigun, ba, bere gorpuzkinak ateratzea. Esan behar dizuet, persona honek, alkate izanik alderdi bateko kidea zela. Ino etzan agertu hemen. Ez alderdiko kiderik, ez sindikatuko kiderik ez beste inoa. Beraiek bakarrik, familikoa bakarrik egon ziren gurekin batera, hobi ateratzen ari ginen bitartean. Baina oso importantea da, bako hobiaren desobirak eta hauek ekarri bali maute zehozer izan da, benetan kate zital bat apurtzea. Kate zital hori izango litzateke, ba, guri gertatu zitzegun, guri inork ez zigun esan olakori gertatu zenik. Eskakinean ginen, zerbaitik egin ginen eskakinean. Gure gurasoak gu babeste arren, ez zikotelako ez kontatu. Eta iziltasuna gorde zuten gure gurasoek eta gure autonamonek ikaratua zeudelako, izua zartuta zutelako. Ordan benetan, eskakiteak ekarri du astea. Eta bazelden ja, hainbat lekuetan, hainbat liburu, zentzuk esaten zuten,
frankismo etzala enbesteraino izan, etzala represiorik apena zeon, eta aholakorik gezura besterik etzibela. Bueno, bara nun, ba, kate hau, benetan, puskatu da, hobiak oso garbi erakusten dutelako gertatu dako guzti. Bueno, badakizuenez, biktima guzti, zorzaizkie, hiru eskubide. Egia, egia jakitea, justizia lortzea, eta horren bitartez erreparazioa. Hiru euskarri hauek baldin badira, gu beti mobituko ginake egiaren atal honetan. Gurea ez da justiziaren atala, eta esparrua, ez da erreparazioarena ere. Baina ez dago zalantzari, guk egia erakusten baldin badu, eta gertatutako hau da familia baten dagoen errelatua, narrazio hori betidanik kontatu izan dutena, egiazkoa bihurtzen baldin bada, hobian ikusten duguna ikusiaz, orduan erreparazio garbi dago. Eta erreparazio askotan da, gorpuzkin horiek atera, eta berriro itzuli egiten dizkigunean. Eta beraiek egiten dizkiete beraien omenaldiak, eta noski familia orduan benetan erreparatuak sentitzen da. Badakizuenez, justiziaren atala gelditu da horretan zer. Ez, bere saiakera egin zuen galfon epailea, baina badakizuenez horren ondorioz kostatu zitzaion, ba, bueno, epaile lanetan aritzea. Orduan, momentu honetan, justiziaren atala bertan bera gelituta da. Bueno, familikoak etortzen zaizkigu, eta gehienetan etortzen zaigu hola, argazki bat eskutan dutelarik. Hemen duzuen persona, Burgosen bizi zen, bere jaioterria Burgosekoa da, baina noski emigratzea tokatu zitzaion asko dibezela, gurasoek faltan zeudela, asko eta asko aldegin behar izan zuten. Eta Bilbon bizi da, eta bera, ekarri zigun bere aitaren erretratoa, eta bere amaren karneta. Bere amaren karneta beti alargun, beti ezagutu zuelako bere ama alargun, beltze jantzita, alur, aita falta zuelako. Baina persona horrek ekarri zuen bere semea, eta bere semea aitonen bila dabil. Eta seme honek ekarri zituen beraien semeak ere. Eta modu horretan ikusten da, belaunaldi gorde egin dela historia etxeetan, eta mantendu egin dute. Eta mantendu dute nolabait, beraien arbasoen oroimena gogoan izan nahi zutelako. Bueno, askotan, erretratuak ez dira benetazkoak izatea. Hemen ikusten dituzuen bi emakumezko hauek, bentan da jozen gaude, Palentziako provintzian, eta emakumezko hauek bilatu nahi dute beraien aitona. Beraiek ez zuten zirkulan ezagutu aitona. Ezagutu zuten amona, betzez jantzita, alargun zegoelako. Baina hemen erretratu bat asmatu zuten, eta argazkilariak egin zuen erretratu bat non ikusten da, beraiek txikitan, umea direla, amona atzian, baina atzian argazkilariak egin duena da gehitu dio aitonaren erretratua. Baina sekulan etzen erretratori existitu, asmatu egin da. Zoritzarrez emakume horien topatzen genuen, hobia ez genuen topatu. Eta batzutan hori ere gertatzen da, hau da, bilatzera goaz, baina beti ez dugu arrakastarik izan. Orduan, zenitartekoak ditugu hemen importantena, beraiek eskatzen digutela. Eta hemen ikusten duzu ezurrak agerian ditugula, eta hemen daukagu beraien anaia, beraien familikidea. Eta importantea da, porque bion arteko lotura oso estua da, eta benetan horrek harrapatzen gaitu. Eta esan behar bagen daizuek gauza bat, da, askotan hobietan gurekin batera etortzen direnak, arkeologoak, antropologoak, edo ikasleak, edo unibertsitateko ikasle asko etortzen zaizkigu praktikak egitea, harrapatuak sentitzen dira, eta zain ikusten dute hori ustea, eta rengantzatu egiten dira urrengo kanpainetara, eta ja, benetan ja zaila da jendeari ezezko ematea etorri nahi dutelako. Baina noski, asko da aipatzen da, zeintzuk izango lirateken ondorengoak, bai? Bueno, pasatuko dut. Aurreatuko dut. Hobiak gero ikusiko ditugu, baina ez dugu astu behar beste atal bat. Biktimak dira, fusilatu zituztenak, dudari gabe, baina biktimak ere izan ziren kartzelaratu zituztenak. Asko eta asko kartzelaratu zituzten. Eta hemen ikusten dituzuen bi argazki hauetan, batean ikusten duzu edan agantzita, Amaiur bataioiko kidea dira, Burgoseko espetzean, baina hori ikusten duzuen beste argazki hori ez duzu pentsatu behar Dachauen edo Dachausenen alteratan lehen dagoi, inundik inura. Burgoseko kartzeleko argazkia da. Eta ikusten duzuenez berez, Mirandan edo beste tokietan ere konzentrazio esparruak egon ziren, jende asko atzilot egin zituztelako. Asko bizirik atera ziren, baina zoritzarrik beltzen danok ez. Orduan, biktimak asko izan dituzke. Baita emakumezkoak ere, emakumezkoentzat ere kartzelak egin zirelako. Hemen ikusten duzuen Madrileko Las Ventas kartzela, baina izan ziteten Saturraren zegoena edo beste tokietan ere Les Corts zegoena Bartzelona.
emakumezkoentza bakarrik egindako kartzela. Zaturarengo adibideak hemen dauzkagu, edumeekin zeudela, eta bueno, hori, informazio guzti hori, topatu eginda. Eta hemen dago beste atal bat. Hobiak industria ez da bakarri, baizik eta artxiboetan egin behar da dokumentazio lana. Artxiboak asko daude, berez Arantzadiko Zientzia Elkarteko bi bekario hau ziren urtetan di batez, Elferrolen dagoelako artxibo garrantzitsu bat, eta bertatik anporatu zituzten 50.000 pertsonen estudiantia. 50.000 pertsona horiek dira Euskal Herriko pertsona guztia, zen eitana. Eta jen artxiboetan mordo bat informazio dago horreinetan ere miratzeko, begiratzeko eta ateratzeko. Horren lekuko, hemen daukazue, sumario osoa topatu zen, Labaxetaren sumarioa. Labaxetaren sumarioa topatu zen, Ferrolen, hemen ikusten duzue Urkiaga idazlearena. Eta berez, horrekin batera, demostratu da nola izan zen atzilotua, nola atzilotu ostean zera bat jazze sententzia jarri zitzaion, sententziaren aitzakia zentzuk izan ziren, eta guztia dago jarria. Bueno, guri interesatzen zigu ere oso importantia den beste atal bat. Eta artxiboz gain, lekukotasuna, testigantza jasotzea. Jende asko dago oraindik ere gauza kontatzeko dituena. Etzean kontatu egin dietelako, ikusi egin dietelako edo bestela. Baina egia da eta aitortu behar daukagu berandu gabiltzala. Edadeko persona joaten ari zaizkigu, urte asko pasatu baitira eta jende asko ja galtzen ari dira. Orduan, egia da hau dela lehentasuna izango lukeen gaia, zerbaitik. Ba, berez, hemen adibidez ikusten duzen pertsona hau, Antoni Torre Castillo, oindan egin urte izan. Ordan, bera kontatu zigun, bere lekuntokotasuna jaso dugu, bere testigantza oso aproposa da hildetako intxortaren frontiaren egonkortasun horretan, baina noski ja ez daukago kontatzerik, eskerrak bere momentuan jaso genuela. Eta testigantzak izan daitezke eran guztietakoa. Adibidez, pertsona honek kontatu zigun, nola alabearrez, bere aita jipoitzen zuten, sozialista izateagatik herri txiki batean, eta bea farangiko batek esan ubindu zitegen eta esan zion, nahi bali baduzu zure aita salbu gelditu, obeduzu farangen alistatu. Eta ez zuen inungo zalantzarik izan, urren egunean farangen izen eman zuen, eta falangeko kide bezala egin zuen gerra guztia. Eta bera kontatu zigun hori, hobiaren onduan. Eta berak ez du momentu honetan inungo damuri, konturatu zelako horren bitartez, aita nolai libre utzi zutela. Testigantza guzti horiek jasotzen ditugu, eta bidaltzen dizkigu Eusko Gobernuarekin daukagu konbenio bat, eta jasotzen dira, eta gero Euskal Gobernua berak bidaltzen die familikoei testigantza guzti horiek. Eta oso importantea da, porque testigantza askotan, telebistan ikusten denean, aituna kontatzen ari dela, mailan lehenago kontatu dena, baina telebistan kontatzen bale madu gauza dela, beste garrantzi bat hartzen du. Gezura badirudi ere, askotan esaten dute eta gazteok esaten dute, aitana beti dabil kontu berdinekin, beti dabil berdinarekin. Baina telebistan ikusten bale madu aitonik kontatzen, gezura zena edo gezura intxura zeukana egia bihurtzen da. Bueno, bideoak ere jasotzen ditugu, eta bideo horien bitartez nolabait osatzen dugu ja informazio guztia. Bueno, hemen duzu ja, hobi bat, hobiekin hasiko naiz. Hemen hobi honetan daude 35 pertsona. Dana dira, kartzelatik aterata, paseo horietan aterata. Kartzelan, batzuetan egiten zuten saka. Hau da, kartzelan mordo bat jende zegoen, eta zerrenda batzuk prestatzen zituzten, eta zerrenda batako zerrenda horietan zeudenak, atera egiten zuten alako gau baten, eta bine izaten zieten saka. Hemen daude, lausaka diferente, lausaka biak akiterik izan dugulako, eta ja, identifikatuta daude hemen dauden guztiak. Baina, horien bitartez, atera egiten zituzten kartzelatik libre utzi behar zituztela, baina libre utzi beharrean, atean usten zuten momentuan, beste falangikoak edo beste batzuk hartzen zituzten, eta eramaten zituzten fusilatzen. Nola izaten zen normalki prozesua? Benetazko arrazkia dira, goian ere badituzu hauek, atziloketa etzetara baten ziren, atzilotu egiten zituzten, kartzelara eraman, kartzelatik zakak egiten zituzten, eta zakak egin ostean hil egiten zituzten eskina baten, herriaren bestaldean edo beste herri baten, eta gero lokorkuak abandonatu egiten zituzten askotan. Ordan hori zen normalki prozesua, eta prozesu horretan guk zer topatu dugu? Ba, topatu ditugu hobiak.
Hemen daukazu hobi honetan, Loma de Montijan, bertan, justu bilarkai ondoan dagoen inguru hortan dagoena, Loma de Montijan iaz, azte santuan, atera genitu, 94 personen korpuzkina. Hoien gandi, bi emakumezko aztira. 94 persona daude hor, eta konturatu behar zarete gauza batetaz. 15 personek eskuak lotuta zituzten bizkarrean. Horren, hil egin zituzten eskuak lotuta zituztela. Eta horietako bat, emakumezko bazan, 60 urte pasia zuten emakumezkoa. Pentsa zaizue zer nolako bildura sortarazi da zuen emakumeak. Bueno, ba, holako egoera askotan daude eta jantzi behar dituzue eskeleto guzti horiek personez. Benetan ez dira eskeletoak, ez dira gorpuzkina, persona batzuk dira. Eta ohitura daukagu, hobia bukatzen dugunean eta gainak garbi uzten dugunean, gu geu, gure taldeko kideek, egiten dugu, osatzen dugu postura berdina. Eta benetan, familikoek ere sentitzen dute benetan zer nolako egoera izan zen bere momentuan gertatutako. Hobia gehienetan jartzen zituzten errepide ertzeetan, erresena da, gurdietan edo kamiletan eramaten zituzten eta bide ertzean irauli egiten zuten kamila eta bertan abandonatu. Batzutan prestatuta zeukaten hobiak, lehenagotik landu bat zeukaten, eta hor bakarri bota besterik etzan, tapatu eta nikoa zen. Hemen ikusten duzuen inguru hau da Riglos, Hueskan dagoena, igual ezagutzen duzu parajea, eta justo errepidearen onduan, hemen topatu genitun 9 personen gorpuzkinak. Baina askotan, galdetzeri badaukazue, bueno, eta nola dimontre aurkitzen dituzue hobiak. Bueno, ba, gehienetan norbaitek eramaten gaituelako bertara. Personak badaukate, goguan daukate, gutxi gara gara non egon daiteke. Eta esaten dute hemen inguru honetan. Guk, inungo problemarik gabe, eskabodora eramaten ditugu, eta bertan miak eta lanak atera egiten dugu, porque ja, gerostik lur mordoa pilatu da gehienetan, eta hobia topatu arte, ba, hori ditzen gara. Eta lehen esan dizue dena, ez da beti topatzen. Baina hemen ikusten duzu, fijatzen bario mazarete, lurra aldatzen dela. Hemen, inguru guzti honetan, lurra ilunagoa dela albokoa baino. Horrek adierazten digu, hobia dela nun dagoen kokatua. Hobi hori, guain zerakutsi dizuena, hau da, hemen hilobiratu zituzten denan bata bestearen segidan. Eta horregaitik oso luzea da, 21 metro luzerako hobi batza. Metodo arkeologiko erabiliaz, hobia behin topatu ezkero egin behar da garbiketa. Eta garbiketa, bueno, ba, errez egiten da, bueno, errez edo zainduz egiten da, brotzak, tresna berezi batzukin, ba, den-dena garbitu behar delako. Batzutan oso egoera honean daude zurra, beste batzutan ez da hori gertatzen. Ba, segunetan un eta zegoeretan gauden. Hemen adibidez, gorpuzkinak oso egoera latzean zeuden. Behin ezur guztiak aurgerian ditugula, gehienetan ikusten duzen nola daude bata besteren gainean metatua berez egin dutena da hobi bat, eta bertara bota egin dituzte, jaut egin dituzte gorpuak. Eta erori diren moduan beritu dira. Erori dira asko eta asko, besoak atzean, besoak gora, albo batera, buruz bera, buruz gora, era guzti deratara egon daitezke. Garbituta daudela, ba, ja, ikusten ditugu egoera nolakoa den, eta egiten dugu konposizioa. Hau da Justiniana, Nafarroan atera genuen 7 personen hobia. Eta hemen ikusten dituzu 7 eskeletuak ondo marrastuak, bai? Bueno, baina nola dakigu zein da zeinena, edo nor lehena, edo nor ondorengoa. Ba, guk zenbatzen ditugu, justo botat zituztenaren kontrako numerazioarekin. Hau da, lehena bota zutena izango da azkena, eta azkena bota zutena ez da izango da gure lehengo zenbakia. Horren bat, izango litzateke hori, goi gainean dagoena, bai? Beste guztien gainetik daude ditzen dena. Bigarrena, eta konturatzen zaite batzuk gora begira, beste batzuk bera begira, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, zeigarrena, eta zazpigarrena. Eta hola, osatzen ditugu eta bereizten dugu. Eta persona bakoitzari dagokion elementuak, poltsikoan zeramatzenak edo antikoak edo bestelakoak, ba, bakoitzari dagokionan gordetzen ditugu aparte. Hemen adibidez, zetopatu genuen, antiku pare bat. Bueno, berez bi pare izan ziren. Bi pare izan ziren zerbetik bereietako bat eidazkaria zelako. Udaletzeko eidazkaria zelako eta antikoa behar zituen bere lanetarako. Hemen dituzuzue 7 personen izenak, eta hemen ere, beti ez da posibil izaten, beraien erretratua. Gure asmoa izaten da gero, ikerketa antropologiko egitea, ez nahiz horretan sartuko, laborategira eramaten ditugu ezur guzti horiek, eta ezur horiek miatzen ditugu, azteratzen dugu sex nolako sexukoa den, emakumezkoa da gizonezkoa den, zer nolako adina duen,
gaztea den, berrogeita hamar urte gorakoa den, berrogei urte gorakoa den, edo horren araberan egiten dugu gure zailkapena, eta ja bideratzen ditugu, orientatzen ditugu ja identifikazioa. Eta hemen ikusten duzue, adibidez, gorpuaren zenbakia, eta ja adjudikatu diogu izen bat. Adinaren arabera bereizteri dagoela. Eta konturatzen zarete bestalde, danok, tiroz buruan eman ziotela diegu, tiroa. Bai? Hori konstante bada. Gehienetan, 185ak tiroa du buruan. Bueno, hemen dugu horren oroimenez, beraiek atera genitu luretik, eta gero beraien argazkia gorde genitu lurean. Askotan egiten ditugu halako saiakera simboliko batzu, ba, familiak onartzen dituenak. Bueno, batzutan kontatzen dizkiguten historia benetan izugarria dira. Narrazioa gordetzen dutena, orrimenean gordetzen dutena, ikaragarria delako. Hemen gaude Benegiles, Zamoran. Eta hemengo bertako munizipal batek esan zigun, berari kontatu ziotela, hiru persona bilatzen ari ginela, hiru persona geongo leo zirela, zuloan sartuta, hankak eta oinak zandatuak. Eta hola topatu genitu. Hirura topatu genitu, hemen dituzue bi buru, eta hirugarren burua beste hankenpean dago. Ordan marrazkian berak jarri zigun bezala aurkitu genitu. Hemen dituzue hirurak margatuak. Ordan batzutan, benetan gauza asko gordetzen dira eta oraindikan ere mantentzen dira. Bueno, kontatuko dizkizue hainbat gauza. Gure bide honetan suertatu zaizkiban behat anekdota eta hainbat kasu berezia. Hemen duzue bat, Fontanosan zen gaude, Ciudad Real, herri txiki txiki bada. Bertako alkateari iritsi zitzaion karta bat, anonimo bat. Eta alkateak zabaldu zuenien karta, esaten zion honako hau. En este tiempo en que se está poniendo de actualidad la localización de cadáveres de víctimas derivadas de nuestra guerra civil, ello ocurría en 1941, cuando la fecha 1 de julio fue obligada a la sección en la que yo militaba a realizar una ejecución de 7 personas. Oran, persona bate, salaketa egiten du, bera, fusilamendu pelotoi bateko partaide izan zela, eta goguan zeukala noiz gertatu zen eta nun gertatu zen. Eta herri hortako alkatari esaten zion, mesedez ordua daia zehozer egiteko eta orduan gertatu zen hori argintzeko. Ordan, alkateak bazukan kartago jasotzea eta esatea, bueno, hau adara jotze besterik ez da izango, seguru, sakarrantzia gota. Ba ez? Konzientzia izan zuen alkate honek eta erabaki zuen konbazpara galdetzen astea. Zaharren gana jozuen eta azizan herrian galdetzen. Eta batzuk esan zioten ez, hori ez da posible, ez da posible. Baina batek esan zion benetan ala zintzela. Herriko plazan, kolumpioaren peetan, hobia zegoen. Horren, herrian bertan, danok jahaztuta zutela, herrian bertan topatu zuten 7 persona horien hobia. 7 persona ziran, eta hemen elpaizan agertu zen bezala, berez, gizon honen, zegoen alta, bi osaba eta lehenguzua. Horren, famili bereko, hiru persona zuten. Eta ikusten duzuenez, ba, bueno, hau persona hau herriko txiroena zen, esan egite oso bizimodu humila zuen. Baina, ara nun, ez, berak bizitzan, bizi osoan ezaguna zuena, ba, errepikatu eta egiazkoa bihurtu zen. Jende gehiena, kontan oso esan bezala, nekazaria dira, jornalaria dira. Eta nekazariak eta asko fusilatuak izan ziren, sindikatuko kideak izan zirelako. UGT, CNT edo bestelako jarnagietako kideak izan zirelako. Eta asko, hemen ikusten duzuen, igual batzuk ezagutu duzue, niretzat hau sorpresa bat ezan zen, inoiz ezitzaidan okurrituko zikera, abarka batzu dira, baina abarka daude pneumatikoz eginda. Ordan, jendeak aprobetzatzen zituen gurpilen pneumatikoak, beraien abarkak egiteko isolamendu egokien azelako horietara. Bueno, ordan, nekazaria ziren, eta guk egiten duguna da, azterketa horien bitartez, tiroak ikusi nundi nora. Hemen ikusten duzue, persona honetan, bertan ikusten da, ja eskabatzen ari gerara, zauri hemen dauka, hemen dizartu zitzaion proiektila, eta proiektila hemen dago, aurpegitik atera zitzaion, baina zeburezki zeo zertu batu zuen eta bertan gelditu zen. Hemen ikusten duzue aurrean bala, eta azterketa horiek buruzura gero pegatu egiten ditugu laborategian, eta ikusteri daukagu trajektoria nondik nora zioan. Hau da, nondik disparatu zioten eta nondik nora atera zartu eta atera egin zen bala. Hau da, interpretazioen bitartez, hemen ikusten duzu ezarrera, hemen dizartu egin zitzaion, eta mendik berriz atera. Horren izan zen, eskubitik ezkerrera, aurretik atzera, eta zentzu horretan ez, batetik bestera buruzatu ez. Bueno, objektu mordo bat topatu ditugu beraiekin batera. Batzuk erakutzen dituzue txanpona, erlokua, eta adibidez,
taba bat, berez taba bat, poltsikoan zeraman batek, segurazki jolasteko erabiltzen zuen hau da. Era guztietako gauzak aurkitzen ditu euskagu. Batzutan, orrazia, tinta ontzia, eta hemen ikusten dituzue orrazia eta tinta ontziarekin batera, erastun bat. Gutzitan topatu ditugu erastuna, baina batzutan bai. Hau oso erastun berezia da, urrez egineko erastuna delako, eta hemen duzue orrazia, hemen tinta ontzia, oraindik tinta zuen barruan, eta berarekin batera esan bezala, agertzen da erastun bat. Erastuna behatzean oraindik sartuta, ikusten duzue. Eta gure sorpresa izan zen, hau ikusi genuenen Burgoseko landaia izeneko ogi baten Burgosen, lermatik gertu, ba, gure sorpresa izan zen, dano pentsatu genuen, agian izena ber zitekela bere aspitaldean, aliantza guztietan asko eta asko jartzen dute bentzat eta hizkuntzaren eguna, ez? Bueno, ba, gure sorpresa izan zen, benetan bazuela, jartzen zuen. Astu zait izena, bueno, berdin du, bere emazteren izena, eta bere eskontzaren eguna. Bere emazteren izena jakinik, ba, ja, asmatzerik eta topatzerik izan genuen, zeinen eskua ziren eta ze personaren eskeletua justu eskabatu genuen. Eta zan, Tomas Requejo Requejo, Burgoseko diputatua zen persona hemen, Aranda de Dueroko udaletze guztiarekin fusilatu egin zuten. Bueno, hemen, bestela ere topatzen ditugu txanponak, poltzikoan edo karteretan, hemen bezala, abarkak, bai? Edo eta proiektila beraiek ere, bai? Orduan, era askotako objektuak aurki ditzazkegu. Bueno, obiak izan daitezke, simpleak, ondartza baten eskabatzea bezala zen, hemen ikusten duzuen hau, lauki zuzen bada, ondarre zinguratuta dago dana, orduan, zepiloa igurtzia sola, berez garbitzen da, oso erreza. Hemen duzue, 8 personen obia, bai? Ikusten duzue, aurrekoetan bezala, nola dago errepresentatua. Beste batzutan, egoten dira lauki zuzenean, baina dano jarriak. Eta konturatzen baren bezertenen diferentzia bada. Diferentzi nabarmena zer da. Poliki, zainduaz, inobiratu dituzte. Kolokatu dituzte. Eta kolokatu barima dituzte, garbi asko badakigu gauza bat. Biktimarioak gaur, hil egin zituztenak, ez zituzten inobiratu. Hil egin zituztenak, normalki harrika botatzen dituzte gorkuak, edo bertan abandonatzen dituzte. Hemen, hilobiratu egin zuenak ezagutzen zituen. Bost persona ziran, bi aita zenean ziran, eta bi daude lehena jarrita. Alkate jauna lehengoa, lehen erakutsi zuen argazkia, alkatea lehena, bere alboan eta bere, justo, segidan, bere zenea eta beste hilura. Eta konturatzen zarete, dana daude bat abestele gainean kokatu bat, eta eskuak ondo jarrita dituzte, eta ordenatu daude. Garbi asko ezagutzen zuen persona hilobiratu zuen. Ez da normalena, salbospena da. Normalena hauxe da. Hau da kareixe bat, karea egiteko toki bat, kalero bat. Eta kalera horretan, ja abandonatu zegoen kalero horretan, bota egitzuten, eta bertan zeuden persona guztiak jautiak. Hemen duzuen, hau. Beste batzutan, hobiak kolakoak izaten dira, asko erakusteri daukat. Eta, bueno, berezia oso, izango litzateke hau. Ere forma duen hobi bat. Balde diosen Asturiasen topatu genuela. Hemen, 17 persona zeuden, horien gandik 11 emakumezkoak ziren. Dana ziren, ospital psikiatriko bateko langilea, bai gizonezko, bai emakumezkoak. Eta hau ez ziren. Fortunak erakutsi nahi zuen bere, bueno, elazar batzutan egiten ditu elako gauzak, ez? Hemen ikusten dituzuen persona hauek, gero daude hobian hilabiratua. Zerbetik, bi hilabete lehenago tokatu zitzaielako loteria. Eta orduan, inguruko prentzan agertu zen beraien argazkia, zadituak izan zirela, eta loteria sortatu zitzaienez, hor argazkia. Bueno, ba, hobian topatu genitun, hau, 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 eta guztia. Hau da, berez, 17 persona horiek ziren, ospital psikiatriko horietako, bale diozen zegoen, langilea, sukaldeko langilea, enfermero lanetan zirikatenak eta bedelak ere. Baina beraiekin batera, emakumezko batek zeukan, medaila bat. Medaila hori, hori ikusten duzuen medaila hori, gertutik begiratu ezkero, Arantzazuko ama da. Eta ben, guk kaldetu genuen, nola demontri egon daiteke Arantzazuko ama baten medaila, Asturiasen. Eta ben, galdezka ziginen, eta esan ziguten, zi, aki abia trabajando unas baskas. Bueno, ba, horietako bada, hemen topatu beruena. Ez dugu jakingo sekula esan da, zein zen, zer nolako izena zuen, edo nondik joan da zen. Baina, garbi, ez, medaila honek erakusten digu,
Gipuzkoatik jandakoa izan zituke. Bueno, obiak, erakutsiko izkizuet, hemen daude 29 persona, danak ordenatuak ikusten duzu zenbatu egiten ditugu, eta kasu batzuetan, bakar baten, tokatu zitzaigun, mediku forense batek aurretik autopsiak egin zituela. Eta hemen ikusten duzu kasua, burak zabali daude, aurretik autopsia egin zitzaielako. Altamen burro zein gertatu zitzaiguna. Eta hemen daukazue, berri bere, gorpu guzti horiek kokatuta egongo liateken bezala errepresentatua. Bueno, zer dago gure inguruan, mordo bat hori daude ordu nahi, baina gure inguruan zeintzuk egin ditugu. Bueno, batzutan, egin dituguna izan dira bereziak oso. Lehenengo garrantzitsuenak egin topatu genituen Bergaran, Ansoategi baserrian, eretako lekuan, Bitor Laraiek esan zigun nun zegoen hobi hori. Eta bertaratu inginenean, Ansoategi baserriko familiaren argazkien mendaukazue, jakin behar duzu eretako baina horretan frontea 7 hilabetez egon kortuta egon zen, eta garai batzuetan egunero bombardaketak zeuden frontearen gainea. Horren, inguruko baserri guztiak prestatu behar izan zuten alabeharrez bunkerrak. Etxekoentzat egindako bunkerrak. Hemen ikusten du balimantzu argazkian, hau da baserria, eta hemen sekulako zulua dago mendian sartzen dena. Bueno, hori da etxekoak egindako bunkerra. Hor gordetzen ziren hegazkinak entzuten zutenean, hor hartutzen zuten gordelekoa. Bueno, familia honetan, zorigarriztua etorri izan. Egun baten soldatu batzuk hartu zuten atzedena eta eskatu zuten bertan lo egitea. Eta utzi egin zieten. Urrengo goizien sartu zirenean frankista, topatu zituztenean soldatu horiek honen etzian, erabaki zuten dena fusilatzea. 6 soldatu zeuden eta bertako uazaba, bertako jabia ere fusilatu zuten. 7 fusilatu zituzten. Eta etzeko Andreak eskatu zuen errukiz, bere senarraren gorpua berreskuratzea. Eta lortu zuen, azuen zane, autoemanetan, eta azkenien lortu zuen berreskuratzea esne marmita bat eskaini zietelako. Eta esne marmita baten truke, bere senarraren gorpua lortu egin zuen, eta Bergarako kanposantura jaitzen. Baina beste 6 agertu ziren. Justo baserri onduan zeuden hilobiratuak. 2 obus lergailuak utzitako zuluetan aprobetzatu zuten bertan kokatzeko. Hemen duzue bat, eta bertan 3 persona zeuden batean, eta beste 3 bestean. Eta lehen posa honetan, 3 persona horri ikusten dituzue, 3 bat abesteren gainean, jakin behar dugu 3 soldaduak zirela. Eusko Gudarosteko kideak ziren, ez dakigu ze batailoikoak, zuburazki UHZ-eko batailoikoak, baina ez dago zordu. Zer ematen zoinean soldaduak, txizkerua, kuliara, bere abrigua, bere berokien botoiak, gainetik besteik ez. Baina gure sorpresarako topatu denuen ere hau. Eta hau da, Eusko Gurasteak jantzi egin zituztenien, eta erropan jarri zieten inguztiei, deni jarri zizkieten olako jaskerak. Eta da noin, gerriko bera jarri zieten. Gerriko horretan, agertzen da berez, plaka, eta plaka hori da Eusko Gobernuak emandako plaka. Eta Eusko Gobernuak emandako plake horret olakoak gutxi daude. Sabino Arana Fundazioan badaude batzuk, baina gutxi batzuk geritzen dira. Hemen topatu genuen bat osoa. Hemen duzu hori, ez plaka osoa agertzen dela, eta Eusko Gobernuak erabiltzen zuen berezkoa zuen. Bueno, plaka horrez gain, agertu zen ere kartutxera. Hau da, kartutxoak eramateko, ekipamendu horretan zer ematen kartutxera. Ez da material, ez da plastikoa, material berezi batez egina dago eta horretik ikusten zuen dena ez egine. Baina hori horretan ere topatu genuen beste gauza da. Honako hau, eskumuturan zegoen eta pentsatu genuen azirarten erloku bat izan zitekeka. Baetzen erloku bat. Zeon, alako txampon moduko bat, eta txampon horretan ondo fijatzen bali mazarete, agertzen da zenbaki bat. 7, 1, 5, 3. 7, 1, 5, 3 soldadu konkretu baten zenbakia da. Soldadu guztiak zenbaki bat zeukaten nomina kobratu alizateko. Horren, nominaren zerrendaren araberan, jakin dugu 7, 1, 5, 3 Jesus Trugaza Mondragon zela. Dragoi batailoko kidea. Hemen heriotza ezagutu zuena, eta berak bere zenbakia, bazekien bere zenbakia zeintzan, bere zenbakia grabatu zuen txanpon baten. 2 pesetako txanpon baten. Euskal Gobernuak kanporatu zituen 2 txanpon. 2 pesetako bat eta peseta batekoa. Bueno, hemen ikusten duzuen txanpon hau,
Hau gauratu egin zion, bi peseta eta 1987 urteak egin zion, eta horren gainean kokatu zuen bere zenbakia. Horren berak, bere identifikazio plaka eman zigun bere txanpon horretan. Eta berak adierazi zigun zeintzan. Gaur egun askotan pelikuletan ikusten duzuen, nola Vietnameko pelikuletan edo besteletan ere, danot zintzilika dara matela medailoi bat, ez? Edolako plaka bat. Eta izen badin bada, beste soldadu guztien egin beharra da, plaka horiek eskuratzea. Zertarako, jakiteko zeintzuk egin diran bertan frontean. Eta horren lekuko izateko, ez? Bueno, ba, plaka hau bezalako topatu genuen hemen. Bueno, saltatu baitu bestela, aurrera ingo dut, bale? Bestela. Topatu genuen ere Asturiasen Kandido Sasetaren gorpuzkina. Kandido Saseta izan zen Eusko Gudarosteko bataileko ia militar trebetuena, militar profesionalia bakarrenetako bat, Eusko Gudarostean eta berari lehendakari Agirrek eman zion ardura, ba, Eusko Gudarostea antolatzeko. Eta ja, Gipuzkoa galdua, Bizkaia galdua zegoela, noski, eta Santoinera pasatu zirenien, eta Santanderrera, eta gero Asturiasera, bere batailoiaren ardura izan zen, ba, Oviedo iria babestea. Eta babes hori lanean horietan zeudela, bere batailoi osoa eta bera ere hil egin zidan. Orduan, gu ba, esan ziguten nun egon zitezkeen, eta zorionez topatu genuen bere gorpuzkina. Kandido Sasetaren gorpuzkina. Hemen ikusten duzu, justo bide hartze baten zegoen, bera bakarrik, berak aurrea hartu zuelako, eta bera aurrea aurrean zegoela, lehenago hil zuten bera, eta gero ondoren hil zuituzten bere batailoko kide gehienak. Bueno, hemen ikusten duzu, justo Arezezen gertatu zen hori, eta Arezezen omenaldi bat egin zen, justo gorpuzkinak atera genetu dira. Baina hemen bertan gertu, Gantzabalen, amore Zornotzan, atera genuen ere beste gorpu bat. Esan ziguten asko bat asko bat gizue da behintzatela hemen dago kota bat. 333 kota eta mendipunta hori oso garrantzitu izan zen, ba, ja, abantzea, ez frankisten, abantzea oso azkarra gertatzen ari zen ia. Bueno, ba, leku honetan, metraia eta ba, proiektila bilatzen ari direnak topatu zuten gorpuzkin batzu. Eta abizatu ziguten. Hemen ikusten duzuen hau da parapeto bat. Defentsarako soldadu kedaritzen zuten parapeto bat. Eta justu horren atzealdean agertu zen gorpu oso bat. Eta hemen ere plaka bat zegoen. Ikusten duzuen plaka bat. Ja, Eusko Gudarosteei, ja, finkatu zieten danak izan behar zutela identifikazio ikur bat. Esku muturrean erabiltzeko, gero erakutsuko izue. Eta hemen ere zenbaki badago. Zenbaki horren bitartez, jakin dugu, bera, hor topatu genuen hildakoa, soldadu bila, izan zela, Eloi Bengoetxea lekuona. Irungoan, Irunen jaioa, eta hemen daukazue bere plaka, eta hau da oso errepikuperatu den moduan, esku muturretan erabiltzen zuten insignia hori. Hemen duzue bere zenitartekoak, etzekiten nun hilik gertatu zen, beraien osaba zen, eta orduan, ba, sorpresaz, jaso zuten ba, informazio guzti hori eta topatu genuela bere gorpuzkina. Lemonan ere, oindela aurreko urtean, topatu genuen beste soldadu baten gorpuzkina. Kasu honetan ez dugu suerte izan, ez dugu inungo identifikazio astarnik ez nondik inora, eta basura gainera oso egoera larrian daude, oso gainganean zeudelako, baina egia da persona baten gorpuzkina zeudela hor, soldadu bazan Lemona defendatzen aritu zena, baina ez dugu jakingo sekulan zein izan zen. Donostin bertan, trenbidea berritzen ari zirela, zubiaren Puente del Reyo, Puente del Hierroren onduan, obra ikaragarri handia egiten ari zirela, bertako langilea jabetu ziren, ezurak agertzen zirela. Eta abizu eman zuten, geldiarazi zuten obra, epaileak ere esku hartu zuen, epaitu izan zen kasu hau, eta berez, bertan, topatu genuen zulo baten, zulo koniko bada, hiru personaren gorpuzkina. Eta batek, zeukan goitibera, zei botoi olakoa. Botoi horietan ikusten duzu garbi asko SS, Donostiko anagrama. Eta Donostiko anagramak pista eman zigun, zeurezki Donostiko langile baten gorpuzkina zirela. Egun horietan eta inguru horretan hildakoaren arabera, jakiterik izan du, zen lan. ADN probak egin dira eta demostratu da espero nagoen persona dela. Orduan, badaudea batzutan, olako elementu batzu, espero ez genuen ditugunak, baina pista ematen dutena da informazio guztia eskuratzeko. Bueno, araban, la tercera,
ez dakit ezagutzen duzuen inguru, pobez inguru hortan, hor dago menditxo bat, justo portu bat, eta han, topatu genuen hobi txiki-txiki bat, ikusten duzu oso estua dela, hiru pertsona daude bertan kokatua. Metro erdi zabarela duen hobi bada, oso oso estua. Eta bertan dauden hiru pertsona, zenarre maztea ziran, eta hirugarren gizonezkoa. Zenarre mazteak hemen daude, hau da, bata da emaztea, eta hirua izan litzateke bere zenarra, eta bia da hirugarren gizon hori. Hirura daude ikusten duzu zulo improvisatu baten eginda, eta hiru pertsona hauek ekarri zituzten burgosenik pagago paraletik. Baina Pobesen eta inguru horretan denok zekiten, betidanik zekiten, hor kurba baten hartzean hobi bat zegoela. Ba, zorionez topatu genuen eta atera nuen, eta zorionez ere ADN probak egin dira, eta zenitartekoak topatu ditugu eta berreskuratu dituzte beraien arbasoen erkorpuzkina. Beraiek ere bila zerizatelako eta kasualitatean ere gauzak ondo joan dira eta ganak konpondu. Bueno, eta azkeneko, agian atentzio deitzen duena, Iruñera inoiz bali bazoazte, Iruñatik gertu dago San Cristobal presondegia. San Cristobal mendia dago, Eskaba mendia da, eta San Cristobal presondegia dago bertan. Presondegi hori egin zen, ez zan ere egin presondegi bezala, baizik eta gotorleku bezala. Eta gotorleku hori, Alfonso Mabigarren garaian egin zen, ez zan zikulan gotorleku bezala erabili, bueno, hiruaren gerra karlista berri bat egon zitekelakoan, baina ez zan egon, eta nola, gotorlekuaren funtzioa inoiz ez zuen izan, presondegi bezala erabili izan zen gerra garaian. Bueno, presondegi honetan, oinikan zuti dirau, dana dago lurperatua, eta orduan dago kanpotik ez da ikusten, ez, ematen du mendi normal badela, baina hor bertan barruan sakonean egina dute eraikin guztia, eta hemen ikusten duzu barruko pabiloiak eta barruko patioa. Patio hontara ateratzen ziren hemen preso zeuden, milaka pertsona egon ziren preso. Baina ez Naparrotik ekarritakoak, baizik eta peninsula osotik ekarritako jendeak. Kordoba, Kanarietatik, Ciudad Realetik, Jaenetik, neditu zuen tokietatik ekarritak. Eta bertan, lanean aritu da talde bat, txinparta taldea, eta berein helburua izan da, hemen kanposantu badago. Eta kanposantu badago justu hemen, magalean. Hau da, gotorleku hori, basori gabe, gaur egun dana ez talita dago, baina hemen, magal honetan, mendiaren magal honetan, egin behar izan zuten kanposantu bat. Zerbetik, hemen hiltzen zitzaizkien preso guztiak, inguruko herrietan hilobiratzen zituztelako. Baina inguruko herria ja naskatuta zeuden, kanposatua betetzen egin zitzaizkielako goitik ekarritako presoekin. Eta orduan protestatu egin zuten. Eta militarrek alabeharrez erabaki zuten beraientzat aproposeko presondegientzat egin behar zutela kanposatua. Bueno, behamen duzue kanposatu improvizatu hori. Kanposatu horretan 121 personen gorpuzkin daude. 121 persona. Eta zorionez, hemen ere, parrokoak, bertan zegoen parrokoak egin zuen krokiz bat. Eta krokiz horretan, oso krokiz umea da, baina baliogarria gertatu zaiguna, agertzen zaigu urtea, 42, 42, 42, 42, 43, hemen, eta gero zenbakia, 1, 2, 3 korrelatiboki ikusten duzu, ez? Bueno, ba, zenbaki horiek adierazten dute lehena hilobiratu zutena, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, baina honekin batera, zerrenda badago, lehena, fulanito de tal da, bigarrena, honako da, hirugarrena, beste hau da. Orduan, gu kokapena badakigu eta da kanposantu izenak edo izenez jarrita baleude bezala. Baina ze pasatu zen, hemen ikusten duzen bi gauza bitzi badago. Cementerio zibil dio, zati honetan. Zergetik, preso batzuk ez zuten erlizkizun erligio edo sakramentua jaso nahi izan, eta orduan izan zuten beraiek aparte nahi zutela hilobiratuak izatea. Eta haue dira bereiztutako hoie. Guruztetan, bekaldean zeuden eta horrek despista arazi zigun, baina gero, konpondu genuen arazoa eta gaur egun badakigu zein dagoen zetokietan kokatua. Zabaldu zen deialdia, zentzun estatu osoan, zentzun nahi zituzten beraien gorpuzkin, beraien arbasoen gorpuzkinak berreskuratzea. 42 eskaera egon zira, 121 balin badaude, 42 eskatu zituzten mesedez ateratzea. Eta hortan jardun ginen, bi boladetan, atera genitun 42 persoan horien gorpuzkina, eta ja dagoeneko eraman da dure. Jaenera, Kordobara, Badajozera, Ciudad Realera, bakoitza bere tokira eraman da. Baina konturatzen zarete ere beste arazo bat, aldapa ikaragarria duela leku horrek. Ez? Orduan, dena eraldatuta dago, baina Suitzes josia zegoen dana, eta noski horrek despista arazi gintun hasiera batean. Baina gure sorpresarako,
atera genituenean, noski banan-banan daude hilobiratuta, kanpo santu bada. Ba, eta dana daude zerraldo baten sartu da. Zurezko zerraldo bada eta banan-banan problemarik ez du ematen. Baina katarteetan botella bat dago. Eta lehenguan, sorpresa hartu genuen, baina gero konturatu ginen denok zeukatela botella bat hankatarteetan. Eta galdezka ziren, ah, si, asko le llamaban el cementerio de las botellas. Bueno, orduan jakin genuen zergetik deitzen zioten botellen zentun kanposantua. Dano, botella bat daukatelako hankatarteetan, eta noski galdetuko zertarako, ba, mini bat izateko. Identifikazioaren agilia barruan gordeta izateko. Ze pasatu da? Botella horiek kortzoa, tapoia kortzozkoa zela. Ta kortzoa usteldu egin da. Usteltzeran, barruan sartu daura eta ur horrek ez dezagertarazi du papela. Horan, gehienetan botella utzik aurkitu ditu. Baina, halako baten topatu genuen jarabe botella bat. Eta jarabe botella horrek roska du tapoia. Eta roska duena, eta ez dakit konturatzen zaite lurra garbitu berria dela, baina hemen agertzen da garbi asko papela. Bai ez, ikusten da. Gure emozio ikaragarri izan zen, jakin genuelako benetan hor papel bat agertuko denuela, eta papel horretan seguru topatzen ari ginen personaren identitatea agertuko litzatekeela. Berez, hau duzue botella, jarabe baten botella hori, eta hemen daukazue topatu genuena. Kortzoa, roska zain barruan kortzo bat zegoen, eta hemen daukazue dokumentua. Dokumentu ofiziala da, hemen irakurtzen, erakutzen dizuet. Hemen ikusten duzue, Sanatorio Penitenziario de San Cristóbal, Pamplona. Berez ospitala zan, presondegi eta ospitala zan adibidean. Jende gien hemen izan ez tiroz noski, baizik eta gaixotasunez. Gehienak tuberkulosia zuta. Tuberkulosia neumoniak sekulako kaltea egiten ziren, ezetasun handiko lekua delako, eta gehienak tuberkulosiz hile egin zira. Bueno, bat topatu genuen, botella horren barruan zegoen testua, ona zion, ola zion. Andrés Gangoiti Cuesta, falleció el día tal y cual, natural de Gorriz, Vizcaya, hijo de tal y de cual. Fue sentenciado a pena de muerte en el 34, cárcel a León San Valladolid, eta gero Valladolidetik ikarri arazi zuten gaixoen zegoelako ya tuberkulosisko eta ekarri arazi zuten Irunera. Ordan hemen ikusten dugu, Gorriziko 23 urteko gazte baten, dokumentu agiri ofiziala, agiri ofiziala ikusten zuen membrete eta timbrez dago josia, horren agiri ofiziala zeinena den eskeleto hori adierazteko. Bueno, hemen duzue Andrés Gangoitiko Cuesta, familiak jakin zuen, abizatuak izan ziren, eta beraiek eman ziguten geroztik argazki hau. Hemen duzue Gorrizeko gaztea marinela zen profes lamidez, baina Asturiasiko iraultzean parte hartzeagatik atziloto izan zen, eta gero ja eriotza ezagutu zuen kartzela. Bueno, zer egiten dugu, ateratzen ditugun gorpuzkin guztiekin. Ba, itzuli egiten dizkigu zenitartekoi. Hemen ezkama bertan, Kataluniatik etorizia dauek, nahiz da, familia fibrarikoa izan, ateraziren emigrazioan Kataluniara, gaur egun dana katalanez hitz egiten dute, ja astuta dute ja zibarraletik etorriak direla, baina, noski, hemen zuten osaba bat. Emakume horren osaba bat zan hemen hilobiratuta zegoena. Eta, bueltatzen diegunean, oso momentu gukigarriak izaten dira. Oso momentu, benetan, potentiak izaten dira. Eta, askotan, iziltasuna gorde behar dugu, porque beraiek, nolaik, atera behar dute, gorde duten iziltasuna, gorde duten zamin guzti hori, eta gorde duten guzti hori nolaik askatu behar dutelako. Bueno, horrelaitik, danok izili daude, eta gu ere, noski, bera behiratuaz. Eta gero, inobiratu egiten dituzte. Tokian tokiko leku gauza diferenteak egiten dituzte. Fontanosa zen adibidez, danak berriro inobiratu zituzen kanposantuan, jarri zieten hola amankomuneko hobia handi bat, erraldoia, eta gero zenitarteko guztiak hormigoia fresko-fresko zegoela, eskuak markatu zituzten nolabait, hori jarraipena adibaziaz. Omenaldiak izan daitezke sumeak, bestelakoak, herrian egiten dira, jende asko etortzen da, oindala, astebete bat bertan eman dugu, eraman genitu, Torreia zera Zaragozako provintzieko lau persona, eta alkatea egon zen, alkatea Anderea egon zen, eta alkatea bainera eskatu zuen, gorpu guzti horiek udaletzean sartu behar zutela.
Herritik atera zituzten modutzarrian, herritik atera zituzten errepresio gordina izan zelako, bidezkanpo atera zituzten, uain sartu behar dira herrira berriro ere udaletzen egoitzetik. Eta sartu zituzten udaletzean, bat alkate izan dagoa zen, ordan alkate handeriak egin zuen hartu makila, eta bere kajaren gainean utzi zuen makila, alkate izan zenaren omenez, eta gero egiten da ospakizuna, gehienetan egizaten dira, poesiak irakurri, kontatu, musika entzun, bueno, denetatik egiten da. Baina danak izaten dira diferenteak eta oso inkrudarriak. Hemen ikusten duzu edo, Sondarrerin iritzitzaion Kandido Sasetaren omenezko hilobiratzea. Horren, era askotakoa. Eta beste batzutan egizaten dira, benetan oso oso zunean. Hobia izan zen tokian, kolako omenaldi bat egin, lora sortak eraman, lora banan klabelin bakoitzak adierazten du persona baten gorpua, guztian jarri, eta horretan gorde. Orduan, denetatik izaten da, baina guztietan balio izaten da. Eta bukatzeko, irakurriko dizuet, Sekundino Anton Sancho, preso zegoela, Ondarretako kartzelan, berazan Andoaingo trenbideko langilea. Eraman egin zuten Ondarretara, eta desagertu egin zen. Berak jakin zuenean segurazki fusilatuko zutela, idatzi zuen beretzera. Eta idatzi zuen karta hori, bere familia pasatu digun karta. Eta nik uste labur dintzen duela nolabait, zer nolako sentipena sentitzen, bueno, zeuskaten, jakinten zutenean, urrengo egunean beraie tokatzen zuten. Querida Juanita, amada Juanita, te escribo las últimas letras de esta vida para pedirte que tengas resignación cristiana. Dios lo ha querido así y hágase su santa voluntad. Juanita, dedícate bien a nuestras hijas. Enséñales a respetar mi memoria. Oigan y que usted le lo habrán dicho en él. Enseña a nuestras hijas a respetar mi memoria. El día, la víspera en que me van a conseguir. Bueno, esta, estoy hablando.